Bueno, ni ja urte mordoa daramatzat laburmetriak egiten, 15 urte naiz laburrak egiten, denak genero fantastikokoak. Eta, bueno, ikusita nola funtzionatzen zuten publikoan eta, esan nuen, venga, aber, luzemetrai bat egin dezakedan, ez? Eta honetaz bizi naiteken, ez? Pixat, eta, bueno, txikitan patxe erremetarian ipuina nuen, nire txikitako ipuinik maiteen zela esan dezaket. Eta, bueno, farregura pila ematen zizkiaten deabru gaixoak, ez? Nola, bueno, denok ezagutzen dugu historioa, nola patxe errementaria hain zen gaiztoa, nola infernuko demonioak joaten dira arimaren bila, eta aurkitzen dira, patxi, zauzitala gaiztoa eta oso azkarra dela, eta haiek puteatu egiten dituela, ez? Eta ni txikitan, deabru horiek, ez dakit, haiekin empatizatu egiten nuen, eta geroago ikusi dut nola liburuak edo ipuina, nahiz eta txikia izan, bazuzkala klabe batzuk, ipuin gotiko ilun bat egiteko demonioei buruz, baina elementu satiriko eta humore beltzarekin, ez? Eta, bueno, moldaketa bat da, noski? Eta noski ze aurkituko dugu? Ze ezberdintasun edo? Zein da zure ikutua? Bai, bueno, liburua oso txikia da, bueno, ezagutzen dugu, oso politia da, baina azkenan oso motza. Eta niretzako interesantea zen, zer dauk adibidez errementariak buruan, ez? Zer gertatzen zaio hain zakarra izateko? Zer daukate buruan ere deabruek, ez? Zergatik jasan behar dute, ez? Errementari horren gorrotoa, ez? Eta, bueno, hori desarrollatu, garai konkretu batean ezarri, 19. mendearen hasieran, justo lehenengo karlistaren ondoren, errementeria hori leku batean kokatu, pertsonaia gehiago jarri, hor gertatzen ari denari buruz hitz egiteko, eta, bueno, aportazio bereziena da, umaren pertsonaia, neskato bat, sartu dana, bi pertsonaia zahar, ilun hoien bizitzan, zerbait pertsonaia empatizable bat sartu, haien bizitza ilun horretan akzesoa eukitzeko, ez? Zuk horrek esan dezu euskalduna gara, eta gu eta zine maite dugun jendea gara bakoitza bere arloan, zuzendari, aktore, osea, euskara zinema egitea pues da guretzat naturala, ez? Osea, hor egiten den pelikula bat egitera zaila da, eta egiten den bakoitzan ahalegin izugarria da, eta horren barrenean egotea, pues, guretzako ohore bat da, ez? Juan intzaitaria galdera zan... Nolabait, hain ezaguna den historio bat izan da, ardura bat izan den, halako responsabilitate bat? Ardura zina egitea da, ez euskaraz egitea. Eta gure ardura da ahalik eta zine ederrena egitea. Eta zine ederra egiten baldin badegu, gu nahiko aski konforme gaude, aski gustora gaude. Hortik aurrera zenbat zabalduko da mundura, edo euskara zabaltzen da heinean. Euskara jalgi adi mundura plazara, euskal zinema jalgi adi munduko zinema aretora. Bueno, niretzako plazer bat izan da. Ez da ardurarik, plazerra. Bai, ados, esan dakuekin ados. Hombre, niretzat behintzat aktore moduan da, modurik gainera naturalen antzesteko, ez? Niri errezen ertetzen jaten modua da, eta dana dela, esan da, eske pelikula bat gainera, ona bada, ona da. Euskeraz bada, gainera behitu euskeraz, ez? Gainera hizkuntza txikitu bat, eta behitu ze ondo. Baina pelikula bat ez da euskeraz izatearen, orduan enbioguna lan hauntia. Eta oso zoratuta egon pelikulak egiteko, eta euskeraz badie, behitu ze ondo. Bueno, nire kasuan, banekin azkenan historia txikia zela, genukan presupuestoa
murritza zela, holako faktura duen pelikula bat egiteko. Baina, bueno, ez dakit, gogo askorekin, ilusio askorekin aurrera egin genuen. Eta, bueno, titan hauekin kontatuta, Candido niretzako euskal zinemako idolo bat da, ez? Osa, titan bat, txikitatik, bera, ez dakit, behiaken ikusita, gero ere, marrazki bizidunetako gaiztoak doblatu egiten zituen, da, bueno, nire lagunak beti, bere agotzarekin flipatu egiten genuen, eta niretzako argi neukan hasieratik bera izango zela errementaria. Eta enekonen kasuan, aurkeztu egin zidaten, baina nuen beste frogarik egin, osea, lehenengo kasuan bera izan zen. Eta, aparte oso aktore honak izanik, rodajea komentatu dizudan moduan, presupuesto murritza zen zuen, da oso rodaje gaineroa izan zen, neguan, faktore pila batzuekin, akzioa, munstroak, efektu espezialak, Candidor maiuarekin joka, zua, gaina maiua benetazkoa zen, ez? Eta, borrokatu egin dugu talde lanarekin, ez dakit, entzako placer bat izan zen, oso gogorra, baina nola izan zen. Nik esango dut, miresten dut Paul bezalako jendea zinema egiten jartzen dianak. Halako alegin erraldoia da, osea, ideia hutsarekin bakarrik nik eratzen naiz nola, eta gero etortzen da nirekin hitz egitea, eta ikusten duzu bere ilusioa, eta ikusten duzu gidoia, eta gidoi bertatik gidoia lehenengo erraminta da aktore batentzat, proiektu batean sartzeko, ez? Eta, flipatu egiten duzu, ez? Eta dakizu, eta gero no produzitu behar du, eta tartean ni neu, osea, uandik ere flipa handiago da, osea, erabat bolkatzen naiz, eta berekin batera ekartzen du Gaztiztik taldea, eta ikusten duzu ere, dala, lehenengo aldiz sartzen dana, holako proiektuetan, edo oso gutxi sartu izan dana, eta halako energia erraldoia, osea, zera bakoitzak, departamentu bakoitzak, eta rodajen halako energia zegoen, osea, izan dela, beti markauta geratuko dan filma bat, segurazko gure aktore lanetan. Eta honen, Paulen begirada, zinema egiteko begirada eta talentua ikaragarria da, segi dezala, osea, nik ikusi nahi dut, Paul bigarren pelikula egiten, eta bide luzea izan dezala, desio diot, osea, bihotz ez. Ze esango, ez dut? Rodaje izen alda oso gogorra, holako momentuekin esaten duzu, hau oso seinale hona da. Holan badi rodaje gogorra, gero hau badator, oso polita da. Nik uste, testu inguru historiko batean gaudela, internetekin eta barria munduko edozein tokitara heldu gaitezkela, eta publikoa nik uste pizkat ja nekatuta dagoela betiko estereotipoak ikustea. Ez Nueva Yorken, pelikula bat, Steve eta Johnny deitzen diren tipo bat jokin ez. Osea, nik uste jendeak beste kultura batzuk ezagutu nahi dituela, gu proiektua aurkeztu genuenean Berlinen, da Estatu Batuetan eta txalotu egiten ziguten euskaraz izatea, ezberdina izatea, desmarkatu egiten zelako pixka bat kompetentzia horretatik, ez? Eta, nik uste horregatik dela garai polita. Bai, nik ez dakit, niri apurua bilur emoten duzte esatik garai bikaina da euskal zinemaren zat, edo ez dakit, egia da, badiru diela azkenengo pelikuletan, eta ez euskal zinien, euskerazko zinien, ez da? Asmatu dugula hainbatekla jotzen, lehen esan dutena, pelikula onak egiten, eta lan handia egiten, eta ausartzen, baina dudabarik hori da, eta betik handi onduen dekotenien gainera esaten, no, egia da jente batek urte askotan indauen lan bati esker, ez da, eta gainera sozialki horren onartua, eta horren babestua ez zeuenien euskerazko zinie. Orduen, nik gaurko hau ulertzeko ezinbestein akordo minazbe jente horrekin dauen lanakin, baina batez ere gakuen iretza da pelikula onak da bizela egiten. Eta jentie asko alegintzen da bilela, benetan istorioek eta bihotza daukien istorioak kontatzeko. Bai. Listo.